Ariketa honetan aipatzen dira 3 produktu, boligrafoa, kuadernoa eta karpeta. Erostera joan naiz eta ordaindu behar izan dut 14,30 euro. Beraz, hori izango da prezio guztien arteko batura. Baina gero hasiko dira konparatzen prezioak eta erlazionatzen karpeta, kuadernoa eta boligrafoaren prezioak. Bueno, hori da ondo irakurri behar duguna. Zer da esaten dana? Lehenengo asteko esaten dute karpetaren prezioa kuadernoaren 5 alako dela. Ixa deituko diot, orduan, adibidez, kuadernoaren prezioari. Kuadernoaren prezioa berdin ixa izan da, karpetarena zer izango da? 5 alako, beraz, 5 aldiz ixa. Gero geratzen da, konparatzeko boligrafoaren prezioa. Esaten dutena da, kuadernoa boligrafoaren 2 alako dala. Beraz, kuadernoa boligrafoaren bikoitza da. Beraz, boligrafoa izango da kuadernoaren erdia. Eta hori izango da, orduan, 3. lerro honetan idatzi behar duguna. Boligrafoaren prezioa dala kuadernoaren erdia. Ixa, zati 2. Bueno, orain, 3 prezioak ixaren menpe adierazita daude. Oraindik ez dakigu zer emango duen karpetaren prezioak, ez da kuadernoarena, ez da boligrafoarena, baina ixa lortzen dugunean 3ak izango ditugu ezagunak. Bestaldetik, dakigu prezio guztien arteko baturak 14,30 ematen duela. Lehen mailako ekuazio simplea geratzen da, eta zatitzaileak entzeko MKT 2 denez, atal bietan gai guztiak 2rekin biderkatzera noa. Lehenengo kasuan, 5 ixa bider 2 eginda, 10 ixa lortuko dut. Gehi, 2 ixa eta 2 bider ixa erdi eginda, 2 eta 2 simplifikatzen dira, eta hor ixa bakarrik geratzen da. Bukatzeko, 2. atalean, bider 2 eginda, 28,60. Ezkerreko atalean dauden ixaren baturak eginda, 10 gehi 2 gehi 1, 13 ixa ematen du, eta 28,60 2. atalean. Atal biak orain 13rekin zatituta lortzen dut ixaren balioa, eta ixak ematen du 2,20. Baina ez da bukatu hemen ariketa, 2,20 ipintzen dut zentimoak ere adierazteko. Komaren ostean, 10 egon behar dira prezioakin gabizenean. Orduan, ixaren balioa ezaguna denez, eta hori kuadernoaren prezioa da hain zuzen ere, kuadernoarena badakigu 2,20 eurokoa da bere prezioa. Karpetak balioko du horren boskoitza eta boligrafoak horren erdia. Erdia eginda, 2,20 zati 2, 1,10. Eta orain boskoitza eginda ixarena, karpetaren prezioa 11 eurokoa geratzen da. Batzen badituzu prezio guztiak, ikusten duzu benetan 14,30 ematen duela. Hemen daude soluzioak, ez dituzu berriro idatzi behar, nahiko ondo adierazita dagoelako. Hau izango da buruketa honen soluzioa.